Kaixo ikasleok. Gaur ikusiko dugu zenbaki handiak, zenbaki txikiak eta berreketak nola jar ditzakegun notazio zientifikoan. Notazio zientifikoa erabiltzen da zenbaki handiak eta txikiak adierazteko. Adibidez, baldin badaukagu 800.000 zenbakia, zenbaki hau handia da. Beraz, jar dezakegu 8 bider 10.000 bezala. Eta 10.000 badakigu dela 10 ber 5. Beraz, 800.000 izango da 8 bider 10 ber 5. Notazio zientifikoan dago zergatik. Aurretik dagoen zenbaki hau dago 1 eta 9 artean. Eta gero daukagu berreketa bat, berrekizuna dena 10. Eta ikusten dugu adibidez, bigarren adibide honetan, 7.524.326 notazio zientifikoan adierazteko, desplazatuko dugu koma, kasu honetan, ezkerrera. Pauso bat egiten badugu ezkerrera, da 752.922,6 bider 10. Beste pauso bat ezkerrera pasatzen badugu koma, da 75.243,26 bider 10 ber 2. Eta desplazatzen badugu beste 4 pauso ezkerrera, izango dugu ja notazio zientifikoan. Zergatik izango dugulako 7.452.222. Kasu honetan izango litzateke bider 10 ber 6. Beraz, egin deguna da koma desplazatu ezkerrerantz 1 eta 9 artean zenbaki bat aurkitu arte. 0,0004 zenbakia da 4 zati 10.000. Hau da, 4 zati 10 ber 4. Eta 10 ber 4 gora pasata, izango da 4 bider 10 ber minus 4. Ikusten dezutenez, desplazatu badegu eskubira 4 pauso, berretzaileak egiten du bera. Beraz, 4 desplazatu dugu koma, eskubira daukagu 4 bider 10 ber minus 4. Aurreko kasuetan, koma desplazatu dugu ezkerrera kasu honetan 7 posizio, 7 aurkitu arte, beraz, 6 posizio, izango da 10 ber 6, ez da ikusten hemen, baina izango litzateke 7,5 bider 10 ber 6. Koma ezkerrera desplazatzen badugu, orduan berretzaileak gora egiten du. Hemen desplazatu dugu ezkerrera 5 posizio, beraz, berretzaileak gora egiten du, eta daukagu 10 ber 5. 0,0027 desplazatu behar dugu koma 3 posizio, 1 eta 9 arteko zenbaki bat aurkitu arte, kasu honetan daukagu 2,7. 3 posizio, koma eskubira, beraz, berak aginten du berretzaileak 10 ber minus 3. Eta hemen pausoka daukazute eginda. Pauso bat eskubitara, izango da 0,027 bider 10 ber minus 1. Beste pauso bat eskubira, berretzailea bera 10 ber minus 2, koma desplazatu dugulako eskubira. Beraz, koma eskubira desplazatzen badegu, berretzaileak bera egiten du. 0,05 bider 10 ber minus 3 baldin badaukagu, idazkera zientifikoan adierazteko, koma hau 2 posizio desplazatu badugu eskubira, aurkitzeko 1 eta 9 arteko zenbaki bat, 2 posizio desplazatu dugunez eskubira, minus 3 eta 2 gutxiago, desplazamendu kopurua da 10 ber minus 5. Kasu honetan daukagu 0,752 bider 10 ber 7. Beraz, posizio bat eskubira egin behar dugu, aurkitzeko zenbaki bat 1 eta 9 artean. Beraz, posizio bat eskubira, berretzaileak bera egiten du. Beraz, 7tik 6ra pasatzen gara, desplazamendu bat izan degulako. 7,52
bider amar ber 6. Beste aldera gauza bera, koma desplazatzen badugu ezkerrera, orduan berretzaileak egiten du gora. Beraz, 8.753,5 bider amar ber minus 6 zenbakia, idazkera zientifikoan adierazteko, koma ezkerrera desplazatu behar dugu 3 pauso aurkitzeko zenbaki bat eta bederatzi artean. Beraz, desplazatu dugunez 3 posizio ezkerrera, berretzaileak egiten du gora. 8,74 bider amar ber minus 3. Minus 6, 3 posizio gora da amar ber minus 3. Eta baldin baukagu 923 bider amar ber lau, koma daukagu hemen bukaeran, desplazatu behar ditugu 2 pauso ezkerrera aurkitzeko zenbaki bat eta bederatzi artean. Beraz, koma ezkerrera 2 pauso egin dugunez, berretzaileak 2 gora egiten du. Amar ber lautik pasako gara amar ber 6ra. Beraz, 923 bider amar ber lau, izango da 9,23 bider amar ber 6. Berreketak ere bihurtu daitezke notazio zientifikoan. Hemen daukagu 5 ber amar bider lau ber 6. Ditugu amar bosteko eta 6 lauko. Eta gainera lauak bihurtu daitezke bitan. 6 lauko baldin badute dugu, hemen ditugu amabi biko. Beraz, taletan egiten baditugu, ditugu 5 bider bi amar, horrelakoak, eta geratzen zaigu sobran 2 eta 2. Beraz, daukagu amar ber amar, amar talde ditugulako 5 eta bider eta bikoak, eta 2 ber 2. Beraz, 2 ber 2 da lau, eta notazioa zientifikoan daukagu ja idatzita, lau bider amar ber amar. Zenbaki hau dagolako, bat eta bederatzi artean. Bukatzeko daukagu 5 ber minus amar, bider lau ber minus 6. Gauza bera, egin dezakeguna da, hau beraka pasa, berretzaile negatiboak bera pasa, eta positibo bihurtu. 5 ber amar eta lau ber 6. Beraz, daukagu, azken batean, lau ber 6 da 2 ber amabi bezala, eta izango genuke, hemen esan dugun bezala, lau bider amar ber amar. Eta amar ber amar aurre gora pasata, amar ber minus amar. Eta bat zati lau da 0,25. Baina ez daukagu oraindik notazio zientifikoan, eta bat eta bederatzi arteko zenbaki bat aurkitzeko, koma hau desplazatu behar dugu, eskubira pauso bat. Beraz, eskubira desplazatzen dugunez pauso bat, orduan berak egiten du berretzaileak. Izango dugu 2,5 bider amar ber minus amaika. Bale? Hau da, zenbaki handiak eta txikiak eta berreketak notazio zientifikoan nola adierazten diren, horri buruz jakin behar dezutena.